Hau Lego Studio da, ingenieriarentzat eta Lego fanatikoarentzat. Web orri honetan, gure programan, erabili duzu diseinu bat eta zure piezak inprimatzeko. Eta hemen dago, adibidez, nik egindutako etxe bat. Vale. Egin alduzue beste etxeak eta asko zubetoagoak, ze nire oso simplea da. Vale, muestra txikit bat zen. Eta egin duzue edozein gauza. Hemen aldatu duzue kolorea, hemen dazkazue pieza motak, edozein gauza egin duzue. Eskerrik asko Lego Studio aukeratzagatik.